Kaixo, gu etorri gara paraleloak eta meridianoak azaltzea. Paraleloak eta meridianoak gizakiek lurrari kokatu dizkioten puntu eta lerro imaginarioak dira. Puntu eta lerro horiek planetako puntuak kokatu eta aurkitzeko sortu dituzte gizaki. Marra vertikalak eta horizontalak dira lurra banatzen dituztenak. Marra vertikalak meridianoak dira. Meridianoak bi poloetatik pasatzen dira, ipar poloa eta hego poloa. Zero meridianoa Greenwich izenez ezaguna hemendik dago, eta ekialdea eta mendebaldea banatzen ditu. Eta 180 eta zerotik 180 gradutara dago. Marra horizontalak paraleloak deitzen dira. Marra paralelorik ezagunena ekuatorea da. Eta zerotik 80 gradutara daude. Eta ekuatorea iparraldea eta hegoaldea banatzen ditu. Beste marra ezagunak dira zirkulu polarra, kantxer tropikoa, ekuatorea, kantxer